Etorri iragana gogoratzen hasi nahi duen eta etorkizunari begira bukatu duen gaurko ekitaldira. Duela 15 urte deitu genizunean etorri zineten, prestu etorriaren. Bat egin zenuten gurekin une gogor haietan. Adierazpen instituzionalak egin zenituzten. Donostiako kaleak eta Herrietako plazak bete zenituzten. Lantegiak gelditu zenituzten. Zuen komunikabideak eskaini zenizkiguten, auziteitarra gurekin batera joanez, zuen elkartasun sendoa eskaini zeniguten, jasan genuen gogorkeria leuntzen lagundu zeniguten, eta kriminalizazioaren arriskuaren beldur izan dare, gurekin egon zineten. Aipamen merezi duzue Euskaldun Egunkariako langileok, zuzendaritzako kideak atxilotuta genduen bitartean, etxera negarreitera joan beharrean, arrisku hartu eta un horretan bertan egunero euskarazko egunkaria egiteagatik. Garbi adieraziz auzitegi nazionalari eta Guardia Zibilari, haiek ez direla inor erabakitzeko herri honek euskarazko egunkaria edukiko duen edo ez. Pasta berezia behar da kemen hori edukitzeko. Askotan esan dut, gure programa informatikorik onena gure langileak dira. Eskerrik asko beraz gaur etortzeatik, eta orduan ere gure alboan jartzeatik. Ez dut ahaztu nahi, baita ere, gure defensan jardun zuten abogatuak indako lan bikaina. Otsailako 20 ura oso hotza izan zen. Oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pello, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo. Amesgaiztoa izan zen orduan. Erio eta minbiziak gero. Duela 10 urte, epaiketa zein ginela, gaurko egunez hemen bertan hor kanpoan ginen, eta egun batzu lehenago Ertzilla hotelean, auzipetuok eta gure babestaldekoek genion euskara eta euskalgintza zeudela Guardia Zibilaren jomugan, ez egunkaria bakarrik. Guardia Zibilak sumarioan euskerari buruz egindako txostenak oinarri hartu eta euskalgintzaren kongresu moduko bat antolatzea proposatu genuen. Zenbaitzuk ordea, publikoki uko egin zioten guretzat begi bistakoa zen errealitate horri, itxiera etzen euskararen eta euskal herriaren kontrako erasoa, ezkerra bertzalearen estrategiaren albo kaltea baino, zatituta geunden. Akusatuok epaiketa genuen lehentasun, babesa genuen, eta babesa garrantzitsua izan zen epaiketara begira, eskertzekoa, baina euskalgintzak, zatituta, ez zuen kongresu hori egin. Zenbat urte ditu berriak, zenbat euskaldunon egunkariak, egunkariak 13 eta berriak 15, ala 28. Hoxe pentsatzen dugu, 28 egunkariak, eta 28 berriak. Hori esan ahal izatea gauza handia da. Hori horrela gertatu izana epopeia bada gure herriarentzat. Egunkarien heriotzari, berriaren jaiotzarekin, hain hilabete gutxitan erantzun ahal izateko, herriak dinamizatua behar du. Eta gizarte zibilak aktibatua izan behar du. Egunkari etxia bai, baina ez isildua. Aldarrikatu zuten langileek, egunkari etxia bai, baina ez illa, diogu guk, berrian bizi baita berriro egunkaria. Duela 28 urte sortu zen euskaldunon egunkaria, ezina, egina, esaldian laburbiltzen dugu aldiura. Jende asko guste zuen, ez zegoela baldintza objektiborik, bideragarritasunik.
ezinezkoa edo arriskutsua zela egunkari bat kaleratzea. Eta porrot eginezkero, batzuen ustez seguru zena gainera, kalte neurtezina ekar ziezaiokeela euskarari luzarorako. Dena zegoen airean, hiru dilema handitan laburbildu daiteke. Bat, zein izegokion euskarazko egunkaria sortzea? Eusko Jaurlaritzari, erderazko egunkariei, ba, egunkaria sortzenek hartu zuen beregain erantzunkizuna. Bi, ze enpresa? Egunkariaren tamainako apustuari heltzeko etzegoen enpresarik, ez da enpresa kulturarik ere euskalgintzan. Ba, egunkaria sortzenek sortu zituen, egunkaria sortzen SL eta egunkaria SA. Hiru, goizegi omen zen, ez zegoelako aski irakurlerik, aski publizitaterik, aski kazetaririk. Euskara bera ere etzegoen trebatuta, aski landua, etzen malgua. Ba, 75 lagun bildu ziren egunkaria sortzenen eta egunkaria kaleratzeko ordua zela erabaki zuten. Eta bat batean ez kazetaririk, ez irakurlerik, ez enpresarik. Urte askotan gauzatu genuen lana, bat batean, pirrindua. Ametsa, amezgaizto bihurtu ziguten 2003ko otsailaren 20an. Nork agintzen duen herri honetan erakutsi nahi izan ziguten. Oberenean zegoenean, itxi zuten egunkaria, Iñakik lehen esan bezala. Zorigaiztoko gaua edo eguna otsailaren 20ko ura duela 15 urte, zerrazkia, izua, tratu txarrak, zuzendaritza atxilotua, etxe eta bulego miaketak, enpresen itxiera, eta egunkariaren itxierak izua zabaldu zuen bazterretan, izu beltza. Itxia baitzen, baina ez hila. Hiru puntu azpimarratu behar ditugu ataka hartan. Batetik, egundoko manifestazioa Donostian. Minduta eta haserre zegoen jendea, bai batzekiten egunkaria joz euskalgintzaren bihotza joko zutela. Bestetik, egunero, periodiko biharamoni gabe abiatua. Egunkariaren paraderoa kontatuz, egunkari komunitatea trinkotu eta informaturik mantendu zuena, sekulako tresna. Eta azkenik, berria sortzen. Berria sortzeneko taldekideek eta egunkari berriaren karguek Demoklesen espata bailitzan kartzela zuten buru gainean. Ez da figura literario bat, arrisku bizia baizik. Baldintza hoietan, ausardia behar da gero, poliziaren eta botere judizialaren mehatxuen gainetik, periodiko berria atera nahi izateko, crowdfundinga sistema baliatu dirua lortzeko, zuzendaritza berria eta ekipo berriak osatu, konplizitatea josi, enpresa egitura eta azpiegitura sortu eta indarrean jarri, euskalgintza herri-herri, auzo-auzo, taldez-talde mobilizatzeko. Egunkariatik berriara katea ez da eten. Bietan hizkuntza komunitatearen ekimena izan baita sakoneko lotura. Herri gogorik gabe, egunkariak ez zuen aurrera egingo. Gizarte zibil antolaturik gabe, berria ezen sortuko eta ez zuen aurrera egingo. Bietan, hizkuntza komunitateak bere gain hartu zuen erantzukizuna. Komunitatearen parte hartzea, herri gogo eta ekimenaren formula ez dira iraganekoak, ez daude kadukatuta. Globalizazioaren garai honetan, inoiz baino beharrezkoagoa izango zaigu, hizkuntza komunitatea bere lanabez eta tresnen jabe arduradun eta kudeatzaile izatea. Hizkuntza, eskola, egunkaria, tresna ezinbestekoak ditugu etorkizunari begira segitzeko, iragana ahaztu gabe, geroaz jabetzeko. Jabe gaitezen geure buruaz geroan, gugan da geroa, geroa zugan. Eskerrik asko. Thank you.
zerua ederrurratzen zuten abioiek arratxean. Jendez gainezka kaleak, kotxez gainezka errepidea. Munduak ebakuazio simulakro bat egin duen unea. Norbaitek galdetu zuen on litzatekeen larrialdi irtera. Ehundaka txori erori ziren munduaren ertz batean. Ta ehundaka arrain hilik ura zalera tu beste aldea. Inorketzekien arrazoia azaltzen berriaren arabera. Ze ordurako bihurtua ginen geure antonimo eder bat. Zaldi zuri batek aurrera tu gintuen errepidean. Kotxe batek atzean tirakazera man erremolkean. Milaka pertsona kaletan autodeterminazioa eskatzen. Zenbat gauzak abitzen den gurea bezalako utxune baten. Beste asko korrik atera ziren etxetatik ies betean. Bide gorritan barrena piztia joan da etxe animalia bueltan. Etan hemen gopizinetan jende hauretaratzen igerira. Beinola izan ginen arrain abisalaren bila. Bera eta bera egiten zuen barne produktu gordina. Aurreikuspen itxarrenak ere ez omen ziren horren larria. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Ta horrelako egoera baten beste donork egingo luke nahiea. Gauza handienek ez dute zaratarik egiten austean. Garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzi gehien dutena. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Zordurako bihurtua ginen geure antonimo eder bat. Eskerrik asko Berria eta Egunkariai hemen parte hartzeko aukera emateatik, eta eskerrik asko Berria eta Egunkariai, bueno, sortzeatik eta izeteatik. Eskerrik asko.